Juanito Zebra. Behin batean, Juanito Zebra oihanean bizi zen triste. Eta bere marrak ez zitzaion gustatzen. Beltza izan nahi zuen. Paseoan zihoala katu batekin topatu zen eta esan zion, zer gertatzen zaizu? Oso triste nago, marra txuri hauek ez ditut gustoko, zu bezain beltza izan nahi dut. Oihanean aurrera eta aurrera joan eta basora iritsi zen. Bertan suge beltz batekin topatu zen eta hor alaxe galdetu zion Juanito Zebrari. Zergatik zaude horren triste? Beltza izan nahi dudalako. Nik zure marrak izan nahi nituzke, esan zion sugea. Bapatean Porrotx agertu zen eta galdetu zien. Zer gertatzen zaizue? Triste gaude, azalak aldatu nahi ditugu esan zuten. Eta Porrotxek esan zien. Nik ezagutzen dut lagunduko dizuen pertsona bat, euskararen magua. Ondoren, Juanito, Porrotx, Suge eta Katua euskararen magoarengana abiatu ziren. Iritsi zirenean esan zuten, euskararen magoa, azalez aldatu nahi dugu, eta magoak esan zuen. Oso erraza daukazute, bakarrik zuen lagun, guraso eta ingurukoei euskaraz gehiago hitz egiteko esan behar diozute. Animaliak euskararen magoaren etxetik atera zirenean, euskaraz hitz egiten saiatu ziren. Ez zutenez euskara ondo egiten, azala kolorez aldatu zitzaien, baina ez nahi zuten kolorera. Zebra berdea bihurtu zen, sugea horia eta katua morea. Batean neska bat ageri zen eta animaliak ikusi zituenean harrituta gelditu zen. Ez dut inoiz ikusi katu more bat eta zebra berdea ez da ere ez, pentsatu zuen neskak. Animaliak neskari laguntza eskatu zien. Kaixo, zuk euskara non ikasten dezu? Eta neskak erantzun zion. Saso eta Zumaburu ikastolan ikasten dut. Zatozte nirekin euskara ikastera. Zebra berdea, suge horia eta katu morea neskarekin Saso eta Zumaburura sartzen direnean konturatzen dira ikasle askok ez dutela euskaraz hitz egiten. Horregatik katu moreari idei bat bururatzen zaio. Zergatik ez ditugu euskararen aldeko pankarta batzuk egiten? Zebra berdea eta suge horia erantzuten dute. Ze idei ona, horrela guztiak animatuko dira euskaraz hitz egiten. Eta horrela hiruen artean pankartak egin zituzten eta eskola osotik jarri zituzten. Jendeak pankartak ikusterakoan euskaraz hitz egin hasi zen. Baina hori ikustean batean gaztelaniaren magoa agertu zen eta oihukatu zuen. 1, 2, 3 euskaraz hitz egin debekatu. Guztiak gazteleraz hitz egiten hasi ziren, baina gaztelanien magoa ez zen ohartu euskaraz idatzi ahal zutela. Orduan euskararen magoari idatzi erabaki zuten Juanito Zebrak, Sugeak eta Katuak honako mezu hau bidali zioten euskararen magoari.
Euskararen magoa oso kezkaturik gaude. Gaztelaniaren magoak euskaraz hitz egitea debekatu digu. Eta euskararen magoak erantzun zien. Euskara gure hizkuntza da, eta hizkuntza zaharrenetakoa gainera. Gure aiton amonek asko egin zuten euskara ez galtzeko. Beraz, gure aiton amonengatik euskaraz hitz egin behar dugu. Gaztelaniako magoa zigor bat merezi du. Zebra, Sugeiak eta Katuak gaztelaniako magoak hartu zuten eta Inaxiren baserrira eraman zuten. Eta Inaxiren baserrian putzu magiko bat zegoen. Euskararen putzua. Inaxi hori laguntza eskatzen diote euskararen pozima egiteko. Inaxi pozima hori egiteko jarraibideak eman zizkien. Litro bat eta erdi putzu magikoaren ura. Euskarako lorearen 3 petalo, lami baten 7 hile, euskararen zuhaitzeko erretxina. Orduan 3 lagunak pozina egiteko behar ziren gauzen bila joatea erabaki zuten. Zebra uraren bila joan zen, Katua lorearen bila, eguzki lorea, eta Sugea zuhaitzeko erretxinaren bila. Guzti hori lortu eta gero 3 batera lamiaren bila joan ziren, eta lamiak bere hileen truke 2 dordoka eta 3 arrain eskatu zizkien. Zebra, Sugea eta Katua eskutatu dira eta lamia lokartu arte itxaron dute. Orduan, Katuak bere atzamarrekin 7 hileak kendu dizkio lamiari. Katuak bere lagunak Kakatua deitzen du. Lamiaren hileak Inaxiren baserrira lehenbailen eramateko. Lamia esnatzerakoan, hilea falta zaiola konturatzen da, eta zerre bizian, Katua, Sugea eta Zebraren bila joaten da. Basotik zijoala, lamiak Kakatua egan ikusten du bere 7 hileekin, eta sorginkeri bat botatzen dio, bere nahiak bete ditzan. Kakatua, Kakatua, azkar jaitsi lurrera eta oraintxe bueltatu nire hileak. Sorginkeria ez zuen funtzionatu eta Kakatua Inaxiren baserrira bueltatu zen. Baina Kakatuari hile bat erori zitzaion, eta Sugea lamiaren gana bueltatu zen, beste hile bat kentzeko. Sugeak eskatu zion laguntza euskararen magoari eta bere aho bizi-biziarekin hilea kendu zion. Hilea lortu eta gero baserrira bueltatu ziren eta Inaxiri osagai guztiak eman zizkioten eta pozima egin zuten. Lamia Inaxiren baserrira joan zen azken borroka egitera, baina Zebra, Kakatua, Sugea eta Katuak azken borroka irabazi zuten eta sorginkeria funtzionatu zuen. Eta bapatean, Inaxik gaztelerako magorari egin zuen pozima eman zion. Pozimak efektu egiteko 20 minutu behar zituzten. Denbora pasa eta gero, konturatu gabe magoa Kikomikon bihurtu zen. Ezagutu nahi badezute etorri zaizte gelara. Negarrez hasi zen Kikomiko bihurtu zelako. Ez zuelako nahi panpin bat izatea. Ondoren animaliei amets zuten azal kolorea jarri zitzaien. Denbora pasa zen eta Kikomiko belarriprest enbaxadorea bihurtu zen. Jendea belarriprest izatera bultzatzeko. Eta honela zioen. Euskara ia hil zen, lagundu iezaiozu berri jeikitzen. Parte hartu Euskaraldian!